Kaixo entzule, ongi etorria Radio Venceremos podcastaren saio berri honetara. Alberto Matxai naiz eta hurrengo saioetan Euskal Herriko ezkerrak duen arazo bati buruz hitz egingo dizut. Entzuten ari zarena hiruko serie baten lehen saioa da. Lehen saio honetan ezkerkeria zer den azalduko dut. Fase historiko honetan posible denari buruzko hausnarketa bat egingo dut eta Euskal Herrian azken urteotan eman diren zenbait ezkerkeria adibide azalduko ditut. Bigarren saioan mugimendu sozialistari buruz ariko naiz. Bere hastapenak, analisia eta estrategia azalduko ditut eta nire irakurketa esposatuko dut. Eta hirugarren saioa ELA sindikatuari buruzkoa izango da. Ezkerkeria zer den ulertzeko Leninengana joko dugu. Lider boltxebikea pertsonai berezia da tradizio marxistan, pentsalari, analista eta teoriko aparta izatearekin batera, esperientzia politiko singularra izan zuelako. Lenin 1917ko urriko iraultzaren arduradun nagusia izan zen. Marxek eta Engelsek ez zuten iraultza bat gidatu, eta zentzu horretan, Leninengan elkartzen dira lehen aldiz, lehen mailako teoriko marxista eta iraultza sozialistaren burua. Sortu berria zen estatu sozialistaren lider gisa, iraultza osteko erronkei eta gerra zibilari aurre egin behar izan zien. Ondorioz, aukera eduki zuen marxismoarentzat eta mugimendu komunistarentzat berriak ziren erronkei aurre egiteko, eta bere ekarpen teorikoa ordurarte ezezaguna zen esperientzia politikoarekin aberasteko. Zentzu horretan, Leninek ez du parekorik tradizio marxistan. Bere ibilbide militante osoan zehar liburu eta argitalpen mordoa idatzi zituen. Bere obra osoa 10 tomotan jasota dago. Mila 1920 urte hasieran, Lenin pentsatzera iritsi zen nazioarteko iraultza sozialista denbora gutxiko kontua izango zela, eta norabide horretan, mugimendu komunistak mundu mailako estrategia eta taktika beharrezkoak izango zituen arrakasta edukitzeko. Baina baziren Europako mugimendu komunistaren baitan zenbait joera, Leninen ustetan, iristear zen nazioarteko iraultza oztopatu zezaketenak. Haietako bat ezkerkeria zen. Joera honek Lenin kezkatzen zuen, eta 1920ko apirilean ezkerkeriaren aurgaixotasuna komunismoan izeneko liburua idatzi zuen. Lider boltxebikeak urte hartako udan Internazional Komunistaren bigarren kongresuan liburua aurkeztu zuen, nazioarteko mugimendu komunistaren ildoaren parte bilakatzeko helburuarekin. Kongresuan parte hartu zuten ordezkari guztiek liburuaren alebana jaso zuten. Leninen libururik garrantzitsuenetarikoa izango zen. Leninek, harrezkero borrokaz eta iraultzaz zertxobait bazekiela, iraultza lineala ezen prozesu bat bezala ikusten zuen, aurrera pausoak eta atzera pausoak inplikatzen zituena, eta borroka molde guztiak baliatzea exigitzen zuena. Lider iraultzailearentzat, langile masa zabalengana iristea funtsezkoa zen, eta ondorioz, langile klasearengan ideologikoki eragiteko helburu izango zuten aliantza politika eta jardun parlamentarioa beharrezkoak ikusten zituen. Leninen arabera, parlamentuan parte hartzea beharrezkoa izan zen, 1905ko iraultza eta gero, 1917ko otsailekoa prestatzeko, eta orduan ere, 1917ko urrikoa prestatzeko. Hau horrela, ezkerkeriari buruzko liburuan, Leninek Italiako eta Britainia handiko ezkerreko komunistak kritikatu zituen, parlamentuetan aritzeari uko egiteagatik, eta batez ere, Alemaniako alderdi komunistaren baitako ezkerreko barne oposizioa kritikatu zuen, planteatzeagatik parlamentu burgesean ez zela parte hartu behar, uko egiten ziotelako beste indar batzuekin aliantzak josteari, eta beste zenbait arrazoirengatik, eta ametsak eta errealitatea nahastea leporatu zien. Leninen arabera, iraultzaile batek egin dezakeen akatsik arriskutsuena. Hortaz,
Lider sovietarraren arabera, nazioarteko iraultza hurbil zegoen eta ezkerkeria joera arriskutsu bat zen. Ezkerreko komunistak errealitatearen irakurketa oker batetik abiatzen ziren, eta haien posizio gotor eta dogmatikoek mugimendu komunistaren potentziala mugatzen zuten. Ez baitzuten lehenesten, masa zabalekin lan egin eta hauengan eragitea. Eta 2020an, ezkerkeriaren aur gaixotasuna komunismoan liburuaren argitalpenaren mendeurrenean, Txalaparta argitaletxeak edizio bat argitaratu zuen. Aitzin solasa Atilio Boronek idatzi zuen, Latinoamerikako egungo intelektual marxista garrantzitsu eta aktiboenetakoa. Aitzin solasean, Boronek Leninen liburuaren irakaspenak egungo Latinoamerikari begira gaurkotu zituen, bertako ezkerreko zenbait joerei kritika orokor bat eginez. Boronen aria jarraituta, serie honetan Leninen irakaspenak Euskal Herriko ezkerraren baitako zenbait joerari erreparatzeko baliatuko ditut. Ezer baino lehen, Boronek koiuntura nazional eta internazionalaren analisia egitea planteatzen du, ikusteko fase historikoak zer lortzeko aukera eskaintzen duen. Hau argituta, intelektual argentinarraren azalpena jarraituta, ziklo politikoaren izaera aztertu behar da. Klase popularren eta mugimendu askatzaileen ofentsiba fase batean gaude, ala porrotek ezaugarrituriko fase bat atzean uzten saiatzen ari gara. Eta edozein kasutan, gure buruari galdetu behar diogu, ea tresna politiko egokiak ditugun garaiko borroka politikoen parte aktibo izateko, eta kasurik onenean gidari izateko, edo beste batzuen atzetik joan beharko garen, ofentsiba haiek lideratzen dutelako. Fase historikoa ulertzeko, Martin Arbeok idatzitako Liluraren kontra, trantsizio geopolitikoaren argi ilunak liburura joko dut. Baina Leninekin hasi naizenez, aurretik zehaztapen bat egin behar dut. Bizitzen ari garen fase historikoa 1920 hartatik oso urrun dago. Ez gaude mundu gerra osteko mundu batean, ez da iraultza osteko pilpilean ere. Mundu mailako iraultza ez da gertu sentitzen, izan ere, azken iraultza sozialista hain dago urrun denboran, eta ordutik hainbeste dira ezkerrak emandako atzera pausoak, iraultzak garaiko hortzimuga izateari aspaldi utzi ziola. Liluraren kontra liburuan, Arbeok azaltzen du trantsizio geopolitiko bat bizitzen ari garela, munduko boterearen birbanak eta sakon bat dakarrena. Birbanak eta honek, dimentsio handiko gatazka politiko-militarren eztanda baterako arriskua dakar berarekin. Egilearen arabera, estatu batuen hegemonia krisiak ez dio trantsizio baketsu bati bidea zabaldu. Kontrara, aldaketa horrek biolentziaren eta gerraren formak hartu ditu. Eta honi, sekula ikusi gabeko krisi ekosoziala batu zaio, eta galdera garrantzitsua planteatzen du. Mendebaldearen hegemonia krisiak espeziaren beraren biziraupena jokoan jarriko aldu? Europari dagokionean, batasuna ez da potentzia geopolitiko bat, eta bere etorkizuna estatu batuen etorkizunarekin lotu du. Europa bidegurutze historikoan kokatzen du Arbeok. Estrategiarik gabe jarraituz gero, barne tentsioak auspotuko dira, baita indartzen ari diren eskuin muturreko sektoreak ere, eta gainontzeko potentziak Europan esku hartzen saiatuko dira. Bestalde, horrela laburbiltzen du nagusitzen ari den marko politiko berria. Arma gehiago eta neurri berde gutxiago. Hurrengo urteetan, dilema nagusi bat sortuko zaio Europar batasunari. Gastu militarrak igotzen jarraitzen badu, nondik etorriko dira murrizketak, austeritate ziklo berri baten aurrean egon gaitezke, eta von der Leyenek aurkeztu berri duen Europa berrarmatzeko planak aukera hau indartzen du. Ongizate estatuak, edo haietaz gelditzen dena, arriskuan dago. Garaiaren beste ezaugarri bat eskuin muturraren normalizazioa da. Estatu garrantzitsuetan gobernatzen du, hala nola Estatu Batuak, India, Italia, Israel, Argentina, Ekuador, Hungria edo El Salvadorren. Frantzian eta Brasilen erabat kontsolidatuta dago, eta Alemanian gero eta indar gehiago dauka. Steven Forti adituaren arabera, eskuin mutur berriaren helburua ez litzateke erregimen totalitarioak inposatzea.
demokrazia edukiz ustutzea baizik. Demokraziaz mozorroturiko autokraziak lirateke eskuin mutur berrien helburuak. Kaltetuak migranteak, transpertsonak, homosexualak, emakumeak, langileria eta oroar gehiengoak ginateke. Baita jakina estaturik gabeko nazioak ere. Arbeorengana bueltatuz, ezkerreko indarren lehen misioa negu nuklearra eta infernu klimatikoa ekiditea dela planteatzen du, eta zera gaineratzen du. Gerra orokortu batean bizi gara, eta dinamika horri balazta jarri ezean, hirugarren mundu gerraren atarian egon gaitezke. Bere iritziz, testuinguru hori kontuan izan da, mugimendu emantzipatzaileek bakearen bandera altxatzea behar izan estrategikotzat izan behar dute. Bakea eta bizitza uztartzen dituen programa bakarraren bueltan artikulatu beharko da ezein askapen mugimendu. Eta bide horretan, ze ekarpen egin dezake gurea bezalako herri batek? Arbeok gogoratzen du, Euskal Nazio askapenerako mugimenduak beti argi izan duela, gurea bezalako herri batek internazionalista izateko duen modurik efikazena bere askapen prozesua bururaino eramatea dela. Honekin amaitzen dut fase historikoaren ezaugarritzea. Jarraian, boronenaria jarraituta, egungo ziklo politikoaren izaera aztertu behar dut. Lehen planteatu bezala, klase popularren eta mugimendu askatzaileen ofensiba fase batean gaude, ala porrotek ezaugarrituriko fase bat atzean uzten saiatzen ari gara, Europan, gure testuinguru geopolitikoan, gobernu gehienak eskuinekoak dira, eta eskuin muturra oso indartzen ari da. Estatu garrantzitsuetan, Alemania edo Italia kasu, ezkerra nahiko desagertuta dago, eta estatu oso gutxi batzuetan ari da gobernatzen. Ez dago mobilizazio ziklo garrantzitsurik martxan. Europa mailan ezkerra ez dago ofentsiba ziklo batean. Europar ezkerra, gerrari, eskuin muturrari eta datorren ongizate estatuaren murrizketari aurre egiteko fase historikoan dago, baina ez dago inolaz ere prestatuta. Zentzu horretan, Euskal Herria salbuespenetako bat da, ezker independentista maila sozial, sindikal, politiko eta instituzionalean indartsua da, eta botere instituzionala eta hegemonia lehiatzen ari da. Honekin batera, Euskal Herrian eskuin muturra inguruko herrietan baino asko zaulagoa da, oraingoz behintzat. Estatu Espainiarrari dagokionean, ezkerreko gobernu bat dago, nagusiki, gehiengo batek eskuinak eta eskuin muturrak gobernatzea eragotzi nahi duelako. Eskasa eman dezake, eta bada, baina Europan estatu bakarrenetakoa da ezkerreko gobernua duena. Bestalde, Kataluniako haustura prozesuaren erresoluzioak ikasgai oso importantea ekarri zuen. Gehiengo absolutu garbiak eta iraunkorrak behar dira, alde bakartasunetik independentzia lortzeko aukerak edukitzeko, baita nazioarteko onarpena ere. Euskal Herrian ez dago aukerarik, gaur-gaurkoz, gehiengo horiek epe motzertainean osatzeko, baina EH Bildu ederki posizionatuta dago eta muskulo sindikala eta soziala ere badago. Hau da, labur-labur, egoeraren analisia, balio duena egungo fase historikoan posible dena ulertzeko, kontuan hartuta aurrera pausoak emateak posible denaren mugak mugituko dituela, helburu urrunagoak posible bilakatuz. Europan, termino orokorretan, posible dena da alternatiba mobilizatzaile eta elektoralak berreraikitzea, potentziala izango dutenak Europako herrietako gehiengoekin konektatzeko, eta horrela, gerra, austeritate eta eskuin muturraren gorakada testuinguruari aurre egiteko. Eta Euskal Herrian, independentzia helburu dugunontzat zer da posible dena? Botere politikoa eta hegemonia eskuratzeko leian aurrera pausoak ematea. Lehen esan bezala, aurrera pausoak ematen joateak helburu urrunagoak posible bilakatuko ditu. Euskal Herriari dagokionean, esan bezala, ezker independentista indartsua da, eta botere instituzionala eta hegemonia lehiatzen ari da. Baina badira bere baitan eta bere periferian ezkerkeriazko joerak, bere potentziala mugatzen dutenak. Adibide batzuk esposatuko ditut. Ezaugarri ezberdinak dituzten arren, Leninek ezkerkeriatzat jo zituen gutxienez bi ezaugarri dituzte.
Denek ametsak eta errealitatea nahasten dituzte, eta gehiengoekiko duten deskonexioa nabarmena da. Avanti popolo alla riscorsa, bandiera rosa triunferà. Jakina den bezala, ezker abertzalearen estrategia aldaketak egoeran guztiz berria sortu zuen. Barne mailan, Sortuk, Ernaik eta Labek osatzen duten mugimenduak kontraesan ugari eta biziak bizi izan zituen, eta ezker abertzalea utzi zuten zenbait militantek disidentzia talde ezberdinak antolatu zituzten. Herritar batasuna, Ibil, Ata, Tinko, Jardun Koordinadora eta honek koordinatzen dituen Jarki eta Aske eta beste. Erakunde hauek helburu handiak dituzte, baina ez dute relevantzia politikoa eskuratzeko aukerarik, eta ondorioz urteen poderioz itzaltzera kondenatutako erakundeak dira. Bestalde, Sorturen azken kongresuan aurkeztutako lurrari lotuz ponentzia, edo mugimendu sozialista, adibidez, ametsak eta errealitatea nahastu eta errealitatetik guztizat dauden estrategia planteamenduak egin dituzte. Eta izan dira ere espresio sinpleki deliranteak, errepresioari autodefentsa dinamika adibidez. Eta ezker independentistan kokatzen ez bazen ere, Aranzadi talde municipalista iruindarra ona ekarri nahi dut. Hiriko errealitate sozialarekiko deskonexio totaletik, aldaketaren udalari barrutik ezkerreko oposizioa egin zion, eta bere kapital politikoa zakarrontzira bota zuen. 2015an 10.000 boto eta 3 zinegotzi ateratzetik, 2019an ia 900 boto eskuratzera pasa zelarik. 2019ko hauteskunde horietan, gainera, 15Mren oinordeko zen esparru politikoaren 3 marka ezberdin aurkeztu ziren, eta hau izan zen eskuinak alkatetza berreskuratzeko arrazoietako bat. Bueno, entzule, gaurkoz amaierara iritsi gara. Gogoan gordezazu mesedez ezkerkeria zer den, serie honen ardatza baita. Ezkerkeria, ezkerraren baitako joera bat da, analisi oker batetik abiatzen dena, askotan ametsak eta errealitatea nahastuz, gehiengoengan eragiteari bizkarra ematen diona, ezkerraren potentziala mugatzen duena, eta posible dena lortzeko oztopo bat bilakatu daitekeena. Serie honen bigarren saioa mugimendu sozialistari buruzkoa izango da. Azken urteotako ezkerkeria adibiderik nabarmenena. Laster entzungai izango duzu. Bitartean, saio honetan aipatu ditudan bi liburuak, Martin Arbeoren Liluraren kontra eta Leninen ezkerkeriaren aurgaixotasuna komunismoan irakurtzera animatzen zaitut. Jarraitu ezazu podcasta Mastodon bidez, ahotsa.info bidez, edo podcastak entzuteko erabiltzen duzun aplikazioaren bidez. Ongi izan eta laster arte. Radio venceremos rompiendo cercos.